Eta honekin akabilara aiet gara, hau gozatu hartu duguna. Berez guain oroigarri batzuk banatu hartzituzten udaleko kultur batzordeko, baina soberaz luzatzeko gero manen dizkiete. Hainbertze trekitilari, pandero jole, dantzari, gaur kontan ere garbi gelditu da ikagarri kultura abetsa dugula eta bizirik dagola egunerokun. Eta jaialdia borobiltzeko udaleko kultura batzordik arantzar bat omendu nahi du. Arantzen alde lan haunitzin duen pertsona bat hain zuzen, beti borontez eta gustura. Arantzarrok ongi dakigu gaur omendu nahi duguna bere kordion hartu eta beti presegotien dela herriko besta, inautik eguberrik urteko edozin eguntan herriko karrikak alaitzko. Kordionista ez ezik, txistukin ere moldatzen da, ataolakin ere bai, organista ere bada, dantzari eta dantza erakusle ere ibili izan da, musika taldetan ere bai, zerrenda luzia da eskunukak hautzko. Pentsatzkoa da, Ebaristo bere atxangandik hartu zula musikako afizioa. Urare kordionista baitzen eta txistugilea ere bai. Eta musikako bere zaletasuna bere bi seminganare ailetu da. Indun guziangatik esker nahi dugu gaurko omenaldi xume honekin. Igo favorez eszenariora Gregorio Michelena, omenaldio merezi duzuta. Txalo zaparrada bat! Belaunaldi ezberdinen transmisioaren zubi, laguntzaile irakasle eta berritzaile haundi, txistu atabal organo, urtetan mozorro zuri, herrian edo kanpoan, gozamenaren irudi, eskatutako denari, borondatea isuri, zure eskuak eskainiz, bertze hainbertze eskuri, horregatik Gregorio, gure esker ona zuri, horregatik Gregorio, gure esker ona zuri. Aitak introa jarrita, zu konpasa jarraitzean, piezak ez ziren amaitu, zure semeak heltzean, trebezi eta lanaren harmoniari lotzean, paregabeko artista, akordioiaren atzean, segi musika landatzen, arantzako paratzean, herria kolorez bete, tekladu zuri beltzean, behatzak bihotz bihurtuz, soinu kolpe bakoitzean, behatzak bihotz bihurtuz, soinu kolpe bakoitzean. Bertso ederrak, Amaia.
Eta guain, kultur zinegotzi den Igorrek, oroigarri bat emanen dio Gregoriori. Bueno, guain, bi semik sorpresatxo bat badute zuretzat, Gregorio. Txalo bero bat bainatan doniri. Eskerrik asko. Bai. Bueno, eskerrik asko, hau egun naiz polita da niretzat. Eta, bueno, hau niretzat ez da lana, niretzat placer bat da, gustura hitzen naiz. Tartin apuro batzuk pasatzen dugu, hitzane, eta maixepat, E, bueno, beti prez egon naiz, naizunen arte, Hale, gero arte. Eskerrak hauniz, Gregorio. Bueno, eta ja azkenko, jaialdi hau posible induten laguntzaileen oparik zozketatuko dugu parte hartzaileen artin.